jartzen ari garen unean, arratsaldeko 6:27 minutu igaro diren honetan, Bakaikoak eta Aldabek bastidan jokatu duten buruz-buruko B serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako amultzoko bigarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Joanes Bakaikoa zen favorito, baina Aldabek pronostikoak hautsi ditu 22 eta 20 irabazi ostean eta honemestez final erdietarako aurrera pauso handia eman du igantziarrak gaurko garaipenaren ostean. Gogoratuko dugu biak ala biak irabazle izan zirela aurreko jardunaldian, batetik Joanes Bakaikoak Ekain Lizeaga menderatu zuen Gasteizen erraz, eta Aldabek Julen Egigureni irabazi zion Eibarko astelena pilotalekuan. Partida hasieratik Aldabe jokatzeko zegoela ikusi dugu, sakearekin asmatzen, lehengo astean bezala pilota ezker horman sartzen, hori oso garrantzitsua izan ohi da beti buruz-burukoan, eta Aldabek oso ongi egin du orain artean jokatu dituen bi norgehiagoketan, bai joan den astean Eigurenen aurka eta bai gaur Bakaikoaren aurka. Hor ezker horman sartzen dituen pilota horietan tanto erdia egina eduki ohi du, gero aurkariak ahoko zuloan uzten baitio aurrean eta hor nahi duena egiteko beta izan ohi baitu. Hala ere, Joanes Bakaikoa pilotari gogorra dela hori ezagun da, eta asko kosta zaio Aldaberi tantoak sartzea, eman eta gero amaitu egin behar izan du, baina amaitzerako garaian ere oso fin ikusi dugu, eta horren ondorioz 5 eta 0 aurreratu da. Hala ere, Joanes Bakaikoak takadetan asko asmatu du, sakearekin batez ere, sakearekin tanto asko egin ditu, eta hori Bakaikoarentzat seinale ona zen, izan ere piloteoan ikusten zen orokorrean Joseba Aldabe askoz ere gehiago zela. Askotan esaten da, atzelaria deseroso izateko aurrelariak alde batera eta bestera mugitu behar duela, askotan ere eraginkorra izan ohi dela zabalean kontrakantxatik ahalik eta hurbilen edukitzea, baina Joseba Aldabek erakutsi du mugimendu horietan ere ongi moldatzen dela, eta horregatik Bakaikoak ezinbestean estrategia aldatu beharra zeukan, eta ez du lortu eta ondorioz 10 eta 5 beste takada bat egin du Aldabek, hor oso ongi ikusi dugu bai pilota luzatzen, bai hormabikoak egiten, bai dejadak egiten, eta Bakaikoa berriz eusten, baina ja da puntu batera arte asko fisikoki nekatu eginda, eta hori Bakaikoa pilotari gogorra dela fisikoki. 12 eta 10 aurreratu da lehen etenaldian Aldabe, eta bigarren zatia ere oso ongi hasi du. Lehengo lepotik burua zuela hasi da bigarren zatia, lauterdian bote egin eta sakeak egiterako garaian ikeragarri asmatu du beste behin ere, hor azpitik ateratzen zion, eta Bakaikoak aire zerantzuten bazuen ere nahiko ahoko zuloan utzi, eta horiek abagune horiek bikain baliatzen zituen Aldabek, baina gerora pixkanaka Bakaikoak ere egin du bere takadatxoa, eta 18 eta 15 iritsi dira bigarren etenaldira. Oraindik ere pentsatzen zen, behar bada Aldabe fisikoki bete egin zitekeela, beretzako ere partida gogorra izaten ari baitzen, naiz eta oso ongi defenditu duen, baina ez da horrelakori gertatu. 21 eta 16 aurreratu da, baina zer gertatu zaio 21 eta 16 horretan? Sakez falta egin du. Ordura arte oso ongi sakatu du, saiatu da nik uste partidan aurretik ere noizbait zabalera sakatzen, baina egia da behar bada erdikoak irten zaizkiola, baina azken hori zabaletik zabalera egiten saiatu da, kanpora joan zaio kontrakantxara, eta odolkiak ordaintzeko zorian ibili da igantziko atzelaria, baina azkenerako Joanes Bakaikoa ere 20raino hurbildu da, bai baitakigu Bakaikoaren aurka 22 arte asko jokatu behar dela, honek gutxi oparitzen baitu, baina 20 eta 21 zioa zela Aldabe ataka estuan, alambrearen gainean amildegi ertzean, eta Bakaikoa berrizune gozoan une oparoan zela, bapatean sekulako hutsa egin du Joanes Bakaikoak, eta ondorioz Aldabek 22 tantoa erdietsi du, eta honen bestez final erdietarako pausu erraldoia eman du igantziko pilotariak esan bezala. Honekin zer gertatzen da? Ekain Lizeaga oso zaidu final erdietara sailkatzea, baina are zailago ipini zaio gaur, izan ere derrigor irabazi behar dio igandean Tolosako Beotibarren Eigureni aukera txoren bat izan nahi badu. Beraz,
Horixe Aldabe pausu erraldoia eman du finalerdietarako, gainera erakutsi du errespetu handiko aurkaria dela, 3 aurrelariri irabazi baitie orain artean eta horietako bik noizbait finala jokatu dute eta gaurko aurkaria gainera Bakaikoa 2 aldiz txapeldun izana da eta lehen mailako pilotariei ere estutu galantak emandakoa eta Aldabe gaur benetan meritu handiko garaipena eskuratu du. Esan bezala, Aldabeko 22, Bakaikoak 14 bastida. Bakaikoak 20 bastida.